Kortisola sortzen da gure garunean arrisku bat somatzen dugulako, eta honek gure gorputza adi jartzen du arrisku horri aurre egiteko. Horregatik oso beharrezkoa eta lagungarria da kortisola. Gizakia bizi denetik milaka arriskutatik salbu irteten lagundu bait dio. Gaur egun daukagun arazorik handiena da, arrisku gehienak guk imaginatzen ditugunak direla. Eta ez aintzina bezala, lehoi batetik edo beste animali batetik zu jateko arriskua duzulako. Eta honen arazoik handiena da, zuera bat, beldu, triste, ikaraduta eta abar bazaude, erabat zure pentsamentuengatik, erabat kortisola altu duzu ordu guztietan eta egunero. Gorputza alertan dago, eta funtsezko lan guztiak ez ditu ongi egiten. Digestioa, lo, bihotzaren taupadak eta abar eta abar. Horrela, denbora askoan segi ezkero kasorik egin gabe, gure burua arazo horiei, azkenean gorputzak nonbaitetik lehtu arte. Normalean, gure puntua ulei afektatzen digu. Horregatik, bolada txarra pasatzen ari bazara, nolabait saiatu arazo hauei aurre egiten, ondorio txarragoak izatera iritsi baino. Zure kasua bada, besarkada handi bat eta animo asko hemendik. Gustatu bazaizu eman like bat favoraz.